Euskarazko goi-mailako ikasketa eskaintza falta salatu du Xuti Gazte taldeak eta ekintza egin dute Baionako fakultatean Parcoursup sistema salatzeko jarraian xehetasunak. Arrangoitzen Euskal Herriko 7 probintzien izenak dituzten kabanak proposatzen dituzte Xabi eta Karol Etxeberrik, ingurumena errespetatzen duten etxola hauek zuhaitzetan zintzilik daude 9 hektareako oianean. Arratsaldeon ikusentzuleok, uda eta oporrak geroz eta gertuago ditugu eta hortxe egongo gara Arrangoitzen proposamen hau ezagutzeko eta saioa bururatzeko Euskal diaspora ere gehiago eta sakonean ezagutuko dugu. Ez galdu! Goi mailako ikasketak egiteko Parcoursup sistema salatzeko ekintza egin du Xuti Gaztek Baionan, bertako fakultatean sartuta. Izan ere, Bartasei dira ikasleak jasotzen euren ikasketak jarraitzeko egindako eskaeren erantzunak eta Ipar Euskal Herriko euskarazko goi mailako ikasketa eskaintza faltak Frantzia osotik sakabanatzera behartzen dituztela salatu dute. Parcoursupek frantziara eta gure ikasketak frantsez egitzeko bultzatzen gaitu eta horren kontra edo gure ikasketak euskaraz egin nahi ditugula aldarrikatzeko etorri gira hemen. Horregatik, sail berriak exigitu dituzte eta denentzat eskuragarri izatea aldarrikatu dute. Euskal Herritik joatera kondenatuta daudela salatuz eta beraz diruaren menpe. Ipatzen dugu ere Parcoursup ez dela sistema goxo bat, bizkelitista dela eta ez da baizik ikasketei buruz, da Parcoursup sistema osoari buruz. Gainera, euskaraz ikastea amaitu zaiela ere azpimarratu dute, hegoaldera joateko bideak ere zailtasuna initz baititu, noten arteko ezberdintasunak tarteko. Nahiko nuke egin euskaraz medikuntza, beraz entzatuko nahi zoiten hegoaldera ezin baitut hemen egin ez baita euskaraz oino. Eta ara hori da, ni bortzatu nahiz nahi badut Parcoursupetik pasa, bortzatu nahiz Bordalen edo Tolosan edo ez dakin nune maite izena. Ezkera hainitz informatua ere hegoaldera joateko, gehiago egeskiago bideratuak gira Parcoursupen izena ematea, hautatu gauz bat sendo bat. Bertako zuzendariak baina jada euskaraz ikasteko goi mailako aukerak gogorarazi dizkie eta horiek emendatzeko dagoen proiektua. Je suis un peu étonnée parce qu'il y a quand même encore de la place chaque année, on n'arrive pas à remplir les formations et les demandes peut-être d'études de base. Harrituta nago protesta honekin badugulako euskal ikasketen titulua eta EHUrekin lizentzia bikoitza lortzeko aukera gainera. Il y a un objectif à 2030 d'augmenter le nombre d'étudiants. Ikaslek baina aukera horiek oso mugatuak daudela diote, batik bat euskal ikasketei lotuta, baina ez gizartean dauden ohiko lanbideen ikasketei lotuta. Parcoursup sistema hau aldatzeko eskaera egin dute terminaleko ikasleek. Arrangoitzeko oianean murgilduta naturaren parte diren kabanak proposatzen dituzte alokairuan Kajol eta Xabi Etxeberrian Aiarrebek. Euskal Herriko 7 probintzien izenak dituzten 7 etxola proposatzen dituzte turismo alokairuan eta denak zuhaitzetan zintzilik daude. Xabi Etxeberri zurgina eta sokalaria profesioz amets bat zuen eta amets hori egi bilakatu da. Pribatu zein profesionalentzat kabanak eraiki ondotik Arrangoitzeko oiana bisitatu eta egitasmo hau sortzearen ideia ukan zuen herriko etxearenak diren 9 hektaretan. Xabi Etxeberrik dio ez direla batere damutzen. Sentitzen dutela turismo berdearen beharra dagoela. Askok bakarrik sentitzen dira oianean eta hori zen haien helburua. Dans une forêt un peu rêve de gosse, ils se sentent tout seuls dans la forêt. C'était le but. Kajol Etxeberrik dio honez 3 kabana soilik elektrizitate eta uraz ekipatuak dira. Hori baita ere haien sedea, ezoiko proposamen bat egiten segitzea, ohituraz kanpokoa dena. Eta bezeroak onartzea 200 eta 300 euro artean ordainduta zer nolako lana dagoen egitasmo honen gibelean. Ok, on a mis entre 200 et 300 euros pour dormir une nuit, mais en fait, oui, je sais pourquoi, et parce qu'on se rend compte du travail que c'est. Askok pentsatzen badute ere Arrangoitzeko kabaren bisitarien 160 tokiko herritarrak dira. Xabi Etxeberrik azaldu duenez, gehienak hurbileko jendeak dira eta hartzen dira ez hain urrun joan da ere deskonektatu daitekeela. Ils auraient jamais pensé à se dire on va passer un week-end à 5 km de la maison et comme ils ont des bons cadeaux, ils viennent et voilà, le lendemain on s'est évadé sans forcément aller loin. Nola ez, udako bakantzak direnean kanpotiarrak ere heldu dira, inglesak eta Alemaniako jendea errezebitzen dugu eta herberetako herritarrei ere asko gustatzen zaizkie zuhaitzetako kabanak. Bisitarien artean elbarrituak ere ez dituzte ahazten Aiarrebek.
Iaz hain zuzen label bat eskuratu zuten etxola baten sarbidea eta etxola bera elbarrituentzat egokitu dutelako. Elbarritu askok soilik begiradarekin batzuk ezin dutelako hitzegin ere, asko eskertzen digute eta horri eskerrez gara damutzen gure erabakiaz, aurkakoa. Et juste par ce regard qui est pétillant et de dire et qui nous disent merci d'avoir construit ce type de logement, mais aucun regret, au contraire. Ingurumena errespetatzen duen proiektu honek etorkizunari begira eraikiak diren etxoletan hobekuntzak proposatzeko xedea du. Orain arte behintzat, ideiak ez zaizkie falta Kajol eta Xabi Etxeberriri. Bimila eta hogeita bian Donibane Garazin ospatu zen Euskal Diasporaren egunaren karietara, dokumental bat eta erakusketa bat sortu zen, eta ordutik Euskal Herrian barna ibili da erakusketa hori Euskal Migrazioa azaltzen. Emigrazioak hartu ditu beraz forma hainitz. Bada emigrazio sasoikoa zena, arrantzarekin adibidez. Izan da ere bai korona espainolak Ameriketara egin zuen kolonizazioan ere Euskaldun hainitzek parte hartu baitzuten, baina zenbakien aldetik gehien bat atxikitzen dena da 1830, 1930 arteko epe hori Europarak masiboki joan baitziren Ameriketara eta horietan Euskaldun hainitz. Amerikara noa nere borondatez. Arrazoin oso hainitzak dira eta arrazoin desberdinak egiten zuen jendeak emigratzen zuela. Baina batzuen aipatzeko Euskal Herrian plantan emana zen, beraz sistema hori premutasunarena, non etxe bateko haur batek baizik ez zuen etxondoaren segida hartuko, eta horrek egiten zuen beraz beste haurgideak kandidatu potentzialak zirela, beraz emigratzeko. Gero izan dira ere 19. mendean, bai eta 20. mendean, gerla batzu egin dutena Euskaldunek ihes egin dutela. Soldaduska ere, gazte hainitzek ez zuten egin nahi, eta beraz horretarako joiten ziren. Baina badira ere beste arrazoin batzu, gehiago lotuak direnak Ameriketako herriei, nahi baitzituzten Europarrak jinarazi masiboki haien lurralde handi horien populatzera. Eta beraz egiten zituzten kanpaina handi batzu Europar horien jinarazteko, eta horietan Euskaldunak publizitateak eginez, eta abar. Eta ere arrazoi psikologikoak, familiarrak ere bai, eta hori importantara aipatzea, maiz gutunak pasatzen ziren, eta horrek egiten zuen, gazte batzek entzuten zuela, haren osabaren, izebaren berri Ameriketan, ero aitatxia amatxia sortua zela, eta horrek guziak egiten zuen, ere bai, Amerikak ez zirela hain urrun psikologikoki. Dala oraindikan. Euskaltasunaren mantentzearen joera hori eta horren mantentzearen manerak ere aski bereziak dira eta aski amankomunak dira izan Ipar edo Hego Ameriketan. Adibide baten emaiteko gaur egun dira 200 Euskal elkarte munduan zehar. Horietan Euskara klaseak proposatzen dituzte, askotan dantza taldeak badira, Euskal musika beti egite dute haien besta denboretan. Elkarte bakoitzak badu ere bere festa, oso importantan dela, eta erakustera emaiten dute zeharro diren Euskaldun txenditzeaz, eta erakustera munduari zer den Euskal kultura, eta hori ere beste joera bat da. 20. mende erditsua arte, Euskaldunek haien euskaltasuna bizi zuten haien artean, baina 1940 hamarkadatik goiti Argentinan eta 1960 mendetik goiti Ipar Ameriketan, gauzak aldatu dira, nahi izan baitute haien euskaltasuna erakutsi publikoki. Eta horren adibide euskarazko prentsa idatzia bera. Baditugu adibide hainitz eta lehenak direnak. Izan ziren saiakera batzu 19. mendean, bakigu Agostia Sahoren beraz aldizkaria izan zera, baina bi ale baizik ez zituna izan, ez banaiz trompatzen, baina Los Angelesetan zen agertu 19.
mendean, beraz, lehen euskarazko astekaria eta urte batzuez, beraz, iraun zuena, Ainoan sortu zen Goitino jaunak partiarazi zuena Los Angelesetatik. Erakusketa hori berriki Lapurdiko hainbat txokotan ikusteko parada izan dugu, Baionan, Senperen eta Saran kasu, eta nahi duenak beraiekin harremanetan sartuz, beren herrira eraman dezake euskal diaspora hobeto ezagutzeko. Ikusentzuleok erakusketako irudi hauekin gure gaurko agurra. Bihar arte!